miembros. Al casco. Gaurkoan, ba, egun garrantzitsua daukagu, niretzako ordezkatzen duelako Gipuzkoak aurrera jarraitzen duela. Gaurkoan lehen harria jartzen dugu, ba, Gipuzkoako biribidugune hori hegoaldetik osatzea lortuko duen obra bati hasiera emateko. Aspaldidanik, ba, Gipuzkoako Foru Aldundiak eta Bidegik behintzat duten asmo hori betetzen da neurri batetan. Momentu honetan obra honekin gainditzen den obstakulorik nagusiena deskargako portua izango da. Obra honi esker, ba, hainbeste eragozpen sortzen dituen portu hori gainditu bat izango da modu eroso batetan, ba, bi urte terdi edo hiru urte barru. Gaur obra hasita, hori baita obra honek duen epea. Bi urte eta erdi barru, ba, aukera izan dezaguda guztiok obra hau estreinatzeko, erabiltzaile bezala besterik ez bada ere. Eskerrik asko. Batez ere bi ideia jorratzeko, bi hitz jorratzeko. Bat izango litzateke lehiakortasuna eta bigarren konzeptu izango litzateke lurralde oreka. Guk gaurko honetan martxan jartzen dugun obrarekin, ez? 30 hilabetetan jardungo duen obra honekin, ba, iruditzen zait kontribuzio ikaragarri egiten diogula Gipuzkoako lurraldeari. Arloa ekonomikoan ezin dugu ahaztu, ba, gure bizitza maila mantentzeko ezinbesteko dugula enpresa sendoak edukitzea, eta horretarako enpresa lehiakorrak eta lurralde lehiakorra izan behar daukagula. Eta nik garbi daukat, biztan da gainera Gipuzkoako arima ekonomikoa diren, arima ekonomiko asko edukiko ditu, baina bi importantenetakoa dira Debagoiena eta Goierri bera, bi bailar horiek lotzen dituen errepidea, bi bailaren arteko lotura hori, oso garrantzitsua dela gure lehiakortasun ekonomikoa bermatzeko eta indartzeko. Beraz, barne komunikazio hori indartzeko oso importantea da. Bigarrena, lurralde oreka. Guk, eta hori eneko berak askotan aipatzen duen konzeptua da, guk ez dugu egiten sistema bat hiriburuarekin komunikatzeko bailara guztiak. Hiriburuarekin komunikatzeko hori bai. Baina biribilgune eskema horrek ematen duen baliabidea eta ematen duen aukera da Gipuzkoako bailara guztiak elkarren artean komunikatzeko kapazitatea. Beraz, ez zaio ematen incidentzi ia bakarra edo berezi importantzi bakarra hiriburuari, baizik lurraldearen estruktura osoari.